Y para lagunak hemen gaude bueltan Minecraft superviventzia zombie honekin. Eta, hemendik utzi genuen pizka bat lanean egon naiz kameraz kanpo egin ditut eskereratxo hauek onabera jaisteko, han ura hartu alizateko eta holan ura izateko. Hortu dut hortik ikusten duzunez harria egin dute harrizko erramentak. Beraz, hau ja hemen gordeko dut. Eta ere txarkol bat pizkatxo bat egin dut. Orduan, oingo duguna izango da hau ona bota eta holan sua izango dugu alde horretatik. Eta orain nahi bat dugu esplorazio pizka bat egiteko. Bale, mendik honenik pilo bat deko esploratzeko, baina bueno aprobetxatuko dugu euria egiten duen egunetan hortik esploratzeko, beste egunetan adibidez, hemendik etxea hauek eta hau area dauka, egurra be. Opa, klatu naiz. Ez egurra hartu dezakegu guretzako. Hemen, kofretxo bat ikusi dugu. Eraz ongi. Area, kristalak egiteko eta botegiago egiteko. Ostia. Eitu armadura bat. Hauetako bi, hauetako bat, hartasi batzuk. Hau hemen ez dago ezer, orduan hau jarriko dugu momentuz, adibidez, eta ea zer dagoen hemendik, zer ikusten dugun. Esploratu pizkatxo bat, baina, hau ematen du gela independienteak direla edo horrelako zehose. Edo crafteo mail bat, tamen labe bat, hau apurtu dezakegu. Eta zer dago, bir, ostia, ardoa, osea, bir. Ematen dugu eraso kritiko gehiago, baina hori da, zera, garagardoa, beitu hau bat. Opa. Bale, kuadratxo batzuk, hor kaktus bat. Zerleku antxeko bat. Eta beste kofretxo bat, fraka batzuk, ongi. Hemen ura dekogu, primeran. Zonetan ura dau. Hori beti da ona, baina ez deko, oza, burdina bat dekogu. Ostia! Diamante mea. Eta reston. Ostia, ze ondo. Gordeko ditugu orduan. Gua daukat pixka bat. Atol ondratuta. Gaur be. Gaur altzatu da fastidiatu nahian edo, ez dakit. Bale. Beste etxe bat behiratuko dugu. Hemen kofre hau ez dakit hau hartu nuen edo ez nuen hartu. Beitu, ez nuen hartu. Zagarra, jatekoa, txiskeroa eta beste lurra hau. Vale. Adibidez beste etxetxo hau, kuartzoz eginda dagoela eta hau ematen du etxe jaun etxe gehiago ematen dago hau. Ez ditu antortxak. Tortxatxo batzuk prestatuko ditugu. Eta lan hemendik dira inorako kreaturak. Bitu hogeitxo bat. Hemen ur gehiago. Hemen zebez. Txarkoal. Hemen dikura izatea ondo dago, gero kristal gehiago ere egingo dugu. Behitu zen bat ur dekogun hemen. Kristal gehiago egingo dugu eta gero hortik behitu. Que bueno. Hori haientzat. Hau eramango dugu, armadurak. Vale. Eta beste, ostia, zenbat. Baltek sartu gara, vale. Hau zarra principala da. Eta ez dekogu, bai, egurra bat dekogu. Ze ondo.
Egingo dugu dana makiletan. Zera. Espazio gutxago okupatzeko. Handiko pizkatxo bat nahi konto argiztatuta utziko dugu lan. Behitu, kristazko botillatxoa. Holan, zeo zer gertatzeko gau heltzekotan edo gau hemen pasatu behar badugu, ba... Dana ondo argiztatuta dekogu eta ez dira... Cuarto de invitados. Hostia, musika... Zereak sartzeko... Zera, kutsa. Ongi, ez dago txarto, Margolana momentuz... Ez dugu eramango. Hau jarriko dugu, eta hona gora... Bezebez. Vale. Eta largitxo bat gauetarako. Vale, ba hartuko ditugu baita be hauek. Liburuak direrako eta beharko ditugulako aurrerago. Hauek be... Ez dago ezebez. Hostia, kofreak. Behitu. Non, sartu dituen kabroiak. Pitles tonore. Kakaoa. Zer utzi ditzakegu eslabak. Eta oiasko arrautz bat. Hau be, ondo etorriko zaigu. Kakaoa bereziki, baina ez dekogu... Hau, egur hau ez dugu hemendik orduan pizka bat... Puto da alde horretatik. Beste antortxatxo bat jarriko dugu. A ber... Gutxienez liburuak lortu ditugu egiteko... Liburutegiak egiteko horrek... Hori ondo datorkigu. Beti. Gainera gaua josten ari da. Eta nik uste ja... Igo beharko garela... Gure hoera. Bueno, aurbe hoiak daude, beraz... Alde horretatik primeran. Baina, bueno, nahiago dut, hemendik egotea holan inventario guztia. Bai, holan inventario guztia orain ustu dezakegu eta gehiago begiratu. Behar badugu, begiratu dezakegu. Bale. Hemen utziko ditugu armadurak, adibidez. Enderman bat etzun da, Enosto hauek, hau behar ez dekogun guzti hau. Labea genukan ez da, bai. Ba. Txarko algehiago egingo dugu alde batetik. Jateko dutxeko dugu erbilago. Bada espada. Hau momentu zutxeko dugu baita behor. Hau hemendik utziko dugu. Hau eramango dugu gurekin. Hau be. Hemen liburuzka algebra. Science eta liburu gehiago. Bordintxoa. Egur gehiago. Ui. Txarko gehiago nahi dut izateko. Orduan, hemen utxiko ditu gore hauek. Urku ba ondo etorriko zaigu. Hasiak. Hasi hauek. Estalde honetara eramango ditut. Hau dugu, momentuz, eta zagarra be. Vale. Eta pentsatu behar dugu non egon daiteken janaria. Igual lango etxetik edo, han piztina dago, hori aldatu dezakegu eta hor hortu batzuk egin. Adibidez, okurritzen zait. Eralda dezakegu. Barko dugu
hau. Epa. Momentuz, holan, utzeko dugu. Eta hemen egurtxo bat jarri beharko genuke, baina bueno. Vale, hau eramango dut. Eta beragoaz, jongo gara etxe piztina duen etxe horretara, han egin dezakegu... Epa, ez ditugu egin antortzarik. Vale, listo. Han egin dezakegu adibidez, piztina horretan, ingurunea eraldatu pizkatxo bat, eta gure hortua edo hemen egin dezakegu. Adibidez. Piztina honetan. Agestatuko dugu. Eso zer dago, ez? Eta ez, bale. Orduntz, hemendik pizkat ingurune hau berriztatuta utziko dugu. Eta hemen pentsatu beharko dugu, lurra beharko dut, hori bai. Vale. Hauek eslabak dira, ondo. Hemendik pare bat genuko ditugu, hemen sarreratxo bat usteko. Ongi. Eta lurra. Dena eslabekin egin du tipoa, Ostia. Badauka lana egitea hau, Gainera eslabekin egitea, ostia. Vale. Lan, pizkatxo bat hartuko dugu eta hortxe momentuz. Dauka meritua eslapekin egitea, Joder, hau, hori bai utzi dudana iluntasunean. Txarkola gehi hau. Ongi, hau, ondo. Arriztatu beharko dugu arazoak ez izateko. Besteak beste. Sarrera hau da. Hobeto. Eta... Atxeko partera, esebez. Hau, logera hau. Mendik esebez. Gezi bat haientzat, momentuz. Ez dago goiko zora irurik, ez da? Ez du ematen. Vale, primeran. Orduan, orain. Hau zer da? Arrean txeko bat da. Bueno. Orduan, orain egin behar duguna da hemendik adibidez unalde honetatik hasteko hau dena kendu eta lurra jarri. Hau kenduko dugu be. Eta hau be. Hau molestatu egiten gaituta. Hortxe, adibidez, Osea, hemen izango da piztina hau aprobetxatuz gure hortua egingo dugu hemen. Vale, ya que hemen gauza da superbibentzantzeko bat egitea, ba, saiatuko gara, ba, herri baten, osea, jokoa eskatzen duena, ez? Kasu honetan jokoa eskatzen gaitu, herri batetan bizirik ateratzea. Ba, hori saiatuko gara egiten, hemendik bizirik ateratzea. Bai, bodiz cold, lasai lagun. Imaginatzen dut, ura da, osea... Normala, esaten dena ba. Apai. Adibidez, onarte, momentuz, sobran izango dugula, ez deko goin bat hasi. Horren orain hasiak hemen jarri, eta...
Ba, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bederatzi, hamar, hamaika, hamabi, hamairu, hamalau. Eta momentuz, ba, hau mantendu hemendik. Ale, listo. Hortuak, etxaube esploratuta. Eskola ba, oraindik gehiago esploratu behar dugu, baina, bueno, patxadaz. Eta lasaitasunez. Hau ematen du, kriston supermerkatu antzeko zeo zer. Ostia, bruñezko botak. Eta zurezko espata jentzat, bueno, hau jarriko ditugu. Bai, hau supermerkatu antza dauka. Bai, hau supermerkatu antza dauka, hau ondo dago toki hau be. Toki honen ematen dau. Ogi bat, ongi. Hartu dezakegu egur gehi hau. Epa, ez datu naiz, joder. Hau ez da crafteo gunea. Posioak egiteko zera. Ongi. Hori adibidez, ondo toleko zaigu. Arau, ondo argistatuta utzita. Bardin zeite miaka antortza gaztatza, nahiago dut gehiagia esan da. Estogitxo bat, ongi. Torren itzuliko gara momentuz, etorri garen tokitik, eta egurraren bila joango gara. Eta egur horrekin, txarko gehiago egin, klaro. Txarko gabe, nahiko txarto gaudelako. Bidez, hemen ikartuko dugu egurra. Egurre. Vale, primeran. Alik eta ingurunan dekogun goza gehien aprobetxatzen zehatu behar gara. Estela, txarto do gauza. Hazen bat edamagu, 18, bale, momentu zondo. Eta nik ustotia ia usteko garai aldu zaigula, nahikotxe egin dugu egia esan da. Aurkitu dugu garagardo pizka bat, pare bat esploratu ditugu, hortuak prestatu ditugu, janari pizkatere topatu dugu. Nik uste gaurkoz nahiko ondo egin dugula. Momentuz gaurtu, nik uste, Hau ere gainera ere aurkitu dugu, posioak eta bare egiteko, beraz primeran. Vale. Lokartuko gara. Lehenik ezin dugu. Hemen bertan otxeko dugu adibidez. Gainera argistatu ditugu betxe hauek, hortik supermerkatu zatitxo hori be argistatu dugu. Primeran nik uste, momentuz, neko ondo egin dugula, eta urrengo saioan ziurazki saiatuko garera, supermerkatu hori saiatuko garera esploratzen jarraituz. Hortxe. Berko ditu, bueno, hortik ibiliko da. Eta esterik gabe, espero dut zuen guztoko izatea. Guztako zen baduzue, bak izan behar duzuen, eta horrengora arte lagunok, agur!